ESK, Steilas sindikatuok COVID-19ak agerian utzi duen egoerari buruz egiten dugun irakurketa partekatu nahi dugu. Bizi izan dugun pandemiak ez duela inolako ikaskuntzarik ekarri ikusi dugu. Izan ere, baliabideak hobetzetik eta osasun, hezkuntza, zaintza eta abar publikoetan gehiago inbertitzetik oso urrun, krisi hau langileriaren eta gehiengo sozialaren bizkar erortzen ari da. Zerbitzu publikoak sistematikoki desegitearen eta lan eskubideen etengabeko murrizketaren ondorioz. Murrizketa horiek are gehiago baztertu dute bizitzaren zaintza, eta beste behin emakumeen gain gelditu da. Enplegu duina bermatuko duen, bizitza etekinen gainetik jarriko duen eta zerbitzu publikoen sare indartsu batekin eutsiko dion ekoizpen eta kontsumo ereduaren aldaketa bultzatu beharrean, krisi egoera hau langileen lan baldintzak okertzeko eta haien eskubideak murrizteko baliatzen ari dira. Bizi alternatiba bat eraiki behar dugu. Kapitalak eta gobernuek aplikatzen dituzten inposizio eta murrizketen aurrean, beste behin ere aurreko finantza krisian bezala, oraingo osasun eta ekonomia krisia ere langileria eta gehiengo soziala odolarekin, zerbitzu publikoen murrizketekin eta eskubide sozialekin ordaintzen ditugunak izan gaitezen saiatzen ari baitira. Horregatik, beharrezkoa da zainketa, osasuna eta hezkuntza funtsezko zerbitzutzat jotzea eta horiek publifikatzeko exigitzea eta zerbitzua emango dela bermatzea, benetako premien arabera egindako aurrekontuaren bidez. Steilas eta ESK sindikatuok indarrak eta borrokak batzeko eta irizpide eta behar komunak lehenesteko beharra planteatzen dugu. Hezkuntzan eta osasunean garatu diren eta egiten diren mobilizazio eta borroka esperientziek arrazoia eman digute. Azken asteotan, bizi izan ditugun sindikatuen arteko desadostasunak ez dira ugaritu behar, ez baitute ezertan laguntzen lan eta bizitza baldintza duinak lortzeko, eta arlo publikoa indartzeko eta lehenesteko. Orain, elkarrekin, zerbitzu publikoak defendatzeko eta funtsezko zerbitzuak zaintzak barne publifikatzeko kanpainari ekingo diogu. Era berean, gure lankidetza eskaintzen dugu zerbitzu publikoen defentsan espazio komunak eta borroka dinamika bateratuak sortzeko. Gure kanpainaren lema, bizitzaren defentsan defenda dezagun publikoa dena da. Eta kanpaina honen barruan aurrerago zehaztuko dugu mobilizazioaren batez gain, hitzaldi bat antolatu dugu YouTube bidez, martxoaren 16irako arratsaldeko 6etan. Hizlari izango dira bertan Jule Goikotxea, filosofian doktorea eta politika zientzietan lizentziaduna, idazlea eta EHUko irakaslea, eta pastora filigrana, giza eskubideen aldeko abokatu feminista eta Andaluziako langileen sindikatu liberatua.